Durangoko bombardeo... Durangoko bombardeoe, gure nebien entierro egun izin zen, Rota Maika. Eta, klaro, ziren beratzitianek inguruen, eta ordena marretan egin zen entierro egusiko marretan. Eta gengo zan etxien itxaten nos urtengo areplano nos pasoko urtetako itxatuteko. Ikusten gaino zen, areplano bueltaka baku, eta ikusten gaino zen ene papela botaten da bez. Alakon bat, papela pari bomba zen arek. Etxuzu, Rota Maikan zan. Eta arratzaldien, aizta inozu zenan, osan Durangora laguntzen osaba bati, entierro laguntzen bati, arratzaldien da, kotxe motorretan, Camposanto parien arratzaldeko bombardeo garrako zen. Bai. Osabi egon zan, kusio zen hain baju areplanoek, osabi egon zan Camposanto alderako punetara. Eta nire iztie, San Fostora pasatakonako burpida bat egoen, burdebide bat, eta anzaziartin sartu zen. Baina, klaro, ametraila hoi jabien ez bomba bota. Arratzaldien ametraila hoi jabien dortuen. Honan biztan euken mokorra, dana zuloz beteta iziltzien, izan bortute. Gero behinko izan zikatrizek, mokor guztiz euken apurtute metraileten zerabin. Ametraila hoi jabien da. Klaro, azartu zen zaziartien, baina, esata bera, etor zanen bizikleta duen bat. Bizikleti bertan bere itxi, da bere igultzen, da beraz barruro sartu zen hori mutiloi, eta nire izti betitu zen hauneaz biztan, ez da gizu hau behi. Izan neba, zein zuen? Nebia Iñaki, mazortzi urteaz. Eta neska hau zure arreba, zure izan? Agustina, narzizena. Eta zurtu zen, gero portzan, falta jago, erlojue, eta diru poltzi. Eta? Ondu neunak erungo bazan, bultzen dizartu zenak. Da gero, klaro, jenti urreratu zanen, nahi porano paso ziren da, badaino korkuzioa, matitzeneko mutil batek jaso bat nire iztien. Ordu neuenean San Foston munitzen etxide honeko gutxe gorrizio du pinitioen. Da gero handik kamioietan basurtora. Basurtora, dira bien orduan. Hau izan, martitzen Rota Maika. Eta egon zan, basurton azaruen ogota zazpigarte. Bai esan ondo balditu. Eta? Orduen etxerrak, azaruen ogota zazpigarte. Eta nebi etxon, egun bardinen etor zan Karmeloko espetxetik. Bai, ez da. Ilegetxera. Ilegetxera, egun horretan. Ama daite pozik, hango ez dira. Bueno, asko behin uzan behar, faltara.